1931an, Espainiako Bigarren Errepublika ezarri zenean, gizartean aldaketa handiak etorri ziren, eta horien artean, nabarmenetako bat, emakumeen egoeran gertatu zen. Ordura arte, emakumeak baztertuak zeuden bizitza politiko, juridiko eta publikoan, baina errepublikarekin, lehen aldiz aukera izan zuten euren ahotsa entzuteko moduan erabiltzeko. Emakumek gero eta eskubide gehiago eskuratu zituzten, eta asko aintzindari izan ziren arlo askotan, gizartearen ikuspegia eta rola aldatzen lagunduz. Bigarren Errepublikan, emakumeek lehen aldiz politikagintzan parte hartzeko aukera izan zuten. Emakumeak hauteskundeetan aurkezten hasi ziren, eta lehen emakume diputatuak parlamentuan sartu ziren. Clara Campoamor, Victoria Kent eta Margarita Nelken. Euskal Herrian adibidez, mitinak ematen zituzten emakumeak plazaratzen hasi ziren, eta emakume abertzale batzak indar handia hartu zuen herri askotan. Amazan orduan zeuen presidentaz de emakumez taldea, eta nire ama izan zen presidenta de emakume. Bai, enplikako ezien ba. Elbira Iturri bebaile Bilbo bizi zen zen. Oinen PNV bat ez dagoela apartakizunik danak bardin. Baina lehen egon ziren batzuk emakumek. Mercedes Carrera, mitzileari zezan gainean, mitzinera. Eskualdarri jeltzalean mitzinak eta... Bazorkixak, emakume abertzale batzak, antzerkixak eta batzarrak eta danak. Clara Campoamor diputatuak gogor lan egin zuen emakumearen boto eskubidearen alde. Eztabaida luzeak egon ziren parlamentuan honen inguruan, eta azkenean, 1933ko hauteskunde orokorretan bozkatu ahal izan zuten. Euskadin, 1933ko azaroan, emakumeek bozkatzeko eskubidea izan zuten, Euskadiko estatutua aldarrikatzeko hauteskundeetan. Sozialistak asko oso kontrarisua zian, ze konsideratzen zen emakumea oso eragina handia jasotze zabala Elizaren aldetik. Oso elizkoitzat zeuken emakumea. Clara Campoamor izan zen horren defendatzaile sutsua, baina zegoen Victoria Kent, beste diputatua, honek esate zaban agurotxo zala. Hobeto zala itxoitia, bizkat, ezin behartzala emakumea politikan, eta agurotxo zala, eta arriskua zegoela emakumeak boska emotia eskumari, eta galtzia boteria. Lortu zen, eta gero kulpante, agertu zen eskuma irabaztiana emakumea, baina benetan izan zen eskerraren banaketa, eta eskumaren biltzia, eta propaganda ondoindakua, eta, bueno, en fin. Bigarren Errepublikaren gobernuak, hezkuntzaren erreforma aurrera eramateko, eskola berri asko eraiki zituen, eta horrek aukera eman zuen irakasle askok, bereziki emakumeek, hezkuntzan modu ofizialean lan egiteko. Magisteritzako ikasketak egiten zituzten, pedagogia modernoetan oinarrituta. Maistra askok, independentziarako eta aktivismo sozialerako tresna bihurtu zuten hezkuntza, eta askok, aldaketa sozialen aldeko militantzia garatu zuten eskola barruan eta kanpoan. Bai, Doña Maria zan bat, bestea Doña Polonia. Jasu, zana bete-bete. Bai. Eskola ondixo zan gainera. Horrek errekeguen da ordu librietan, igule hartu gumiek, eta hor montikulo txoa duke gerik, da denpolo nahuen nien, ara eruen, da kantu gerakutzik, beran gauzak egin, bueno, zan, itxela zan. Guk egun umeok utxein zen. Beti kabi uzine, beti eskola berri jeiteko. Guk ondo erakusten jo momiei. Euskaraz da erderaz bileta, Bileta? Bileta, bai. Txikitek ezarretzai bakakiten tortzen zini erderaz, eta jeirik euskaraz itxeiten joan. Baina berriz behire sartu, erderie sartu, teko. Beste handitza zineako, jakite zauen erderie. Zerak utzeko joan ba.
letzen da, eskribitzen da, planuk eta tazituen eskolia handitzeko, eta beti pozak. Eskolia handituko zebela eta handituko zebela poz hortan. Hortan poz hortan gerria jau. Gerriek. Bere lana batez ere Bigarren Errepublika ostean nabarmendu bazen ere, Elbira Zipitri andereñoa garai hartako emakume hezitzaile konprometitua izan zen. Euskararen eta euskal kulturaren defendatzaile sutsua zen, eta pedagogia hurbila eta zorrotza garatu zuen. Emakume irakasleen sare bat sortu zuen gerra ostean, eta euskarazko hezkuntza mantentzeko ikastola klandestinoak sortu zituen. Txikitan junitzen, lehenbiziko euskarazko ikastola zion. Elbira Zipitri zen gure txikitako laguna. Gero beha gerra demoran, etxian jarri zu, ikastola. Elbira Zipitriakin, ua zorrotza zan baino, bihar bezalako emakumia. Ez nahi euskara galtzea. 1915ean, Madrilen, Maria de Maestu Gasteiztarrak Residencia de Señoritas izeneko egoitza sortu zuen, emakume gazteei goi-mailako ikasketetara sarbidea ahalbidetzeko. Emakumeen prestakuntza intelektuala eta pertsonala sustatzen zen. Bigarren Errepublikarekin, emakumeek unibertsitatera eta bigarren mailako hezkuntzara sarbidea izan zuten, eta egoitzak indar handia hartu zuen, Espainiako emakume intelektualen lehen belaunaldi sendoa sortuz. Zenobia Kanprubi, Maria Goiri, Victoria Kent, asko irakasle, abokatu, mediku, idazle edo aktivista bihurtu ziren. Bigarren Errepublikan, emakumeek hezkuntzaren bidez beren ahotsa aurkitu zuten, eta lehen aldiz, ez soilik irakasteko, baizik eta erabakitzeko, parte hartzeko eta historia idazteko atea zabaldu zuten.